Kaixo, Ander. Bueno, Carmele, kaixo. Zebez, kontatuko diguzu pixka bat aurkeztu dut lehenengo zure burua, da kontatu apur bat zuri buruz doan. Bale, ni Itzali. famili medikoa naiz eta aurkeztu nahi dizuet aurtengo OE bilera. Urtero egiten dugu eta euskeraz egiten dugun jardunaldi potentea da. Bale, eta aurtengo gaia zein izango da, zein denduko da. Beno, aurten izenburuak berak esaten duen bezala, sendagaietatik haratago da gaia. Eta gaiak esaten duen, izenburuak esaten duen moduan, guk ikusi dugu gure gizartean eta gure eguneroko praktikak polimedikazioak ematen dituen arriskuak eta kalteak eta zein arazo potoloa bihurtu den. Eta horri buruz baliabide horiek lantzeko dira, ez? Batipat egingo den tailerra adibidez izango da depreskripzioaren inguruan eta horren inguruan da dena. Oso interesgarria, eta kontatuko duzu pixka bat programazio edo zelan dagoen antolatuta biltzarra? Bai, horretarako prestatu da. Goizez, 2 mai inguru. Lehenengoa polimedikazioa eta min kronikoaren inguruak. Hor etorriko dira farmazilaria, famili medikua eta fisioa. Bai. Eta bigarren mai inguruan, eta gaixotasun kronikoak nola hartatu polimedikaziotik haratago. Hau da, etorriko dira hor geriatrak, psikologoak eta pertsona desberdinak ere, profesional desberdinak baliabide horiek erakusteko edo. Hori da, ez dago bakarrik zuzenduta bakarrik medikuoi, sino beste profesional batzuk dago dira. Hori da, denetarik dago. Psikologoak, fisioak, famili medikuak, erizainak, denetarik egongo da. Pentsatzen dut oso polita izango dela. Eta bebai kontatu didate programazioaren inguruan eta nolabait pixkatera mangarri izateko bertsoak eta egongo direla, ezta? Bai, hori da, Baskal orduan, izango ditugu eta rumorea pixka bat ere lantzen dugu, behar dugula. Importantea da, ezta? Bai. Orduan pixka bat euskaldunen zuzenduta, bebai, eta espero dugu guzti gustatzea. Itxoin, arratzaldea falta dela. Bale. Bai, arratzaldez egingo dugu, batetik urtero egoten diren komunikazioak eta, horren min kronikoaren inguruan badaude batzuk, beste batzuk polifarmaziaren inguruan, batzuk erizainek eginda, eta denetarik dago. Baita ere odontologiako beste komunikazioren bat ere badago, oso politak daude. Eta bestetik, 3. mai inguru bat egongo da, historia klinikoaren inguruan nola egin euskeraz, ez? Nola, hausnarketa horren inguruan, eta izan duen ibilbidearen kontaketa ere egongo da. Eta hasieran aipatu dut, baina hautazkoa da, tailerra dago depreskripzioaren inguruan arratsaldean. Bale, eta gogoratuko duzu egunen, non zan, eta? Bai, bukatzen dugu OEko urteko bilerarekin. Horrela bukatzen programa potolo da, baina, ez dugu berandu bukatzen. Eta, zornotzan da, goizeko 9:00 hasten da, ostiral batean, urriaren azken ostiralean. Urriaren 25-ean, hain zuzen ere. Eta nahi duen pertsona dagoro, parako naiteke, eta... Hori da, osasun profesional euskalduna izatea da baldintza bakarra, batez ere ondo pasatzeko, euskera izango daudena. Eta horren inguruan. Eskerrik asko, Ander. Eskerrik asko zuri, Carmele. Agur.